niri burura etortzen zaidana da haurtzaroa eta denboran viajatzeko modu bat dela, ez? Bi motxilekin porteria bat egiten zenuen garaia, berdintzen mendian, maldan gora edo leku zementuz betetako leku desegoki batean tolesten zenuen zure futbola, ez? Utxetik hasita, oso modu erraxean, esan dezagun. Nire ere haurtzaroa, nolabait, baina ez jolasten, baizik eta nire aita gogoratzen dut, partidua zegoen egunean, ba, nola egon gelan afaltzen zuen, ez zuen gurekin afaltzen, oso gauza importantea zan hura, partidua ikustea eta bertan afaltzen zuen, eta gogoratzen dut eta gogorak hartzen dit futbolak berak erretzen zituen dukadosak, ez? Bata bestearen atzetik futbola ikusi bitartean. Zer daukan, ba, bueno, nik esango nuke agian emozio kolektibo bat, ez? Emozio kolektibo hori sentitzearen, sentipen hori, ez? Horrek indar handia dauka, zerbaiten parte izatea sentitzea, ez? Eta horrek talde baten parte izateak, horrek indar handia eta emozio handia ematen dio zaletuari, ez? Bai, egia da, azkenean gratifikazio azkar xamar bat da, ez? 90 minututako promesa bat eta promesa hori betetzea edo huts egitea. Badago zerbait hor baita ere nahiko demokratikoa da idiez aiok eguna. Ez eta gero futbola baita ere globalizazioaren adibiderik behinena, ez? Nola, norbere klubea, norbere herria, norbere inguruko jendearekin aritzetik, nola diruak eta globalizazioak irentxi duen neurria handi batean eta bihurtu den beste zerbait oso espekulatiboa eta globala, ez da globalizazioaren adibiderik behinena, esango nuke. Nik hori garbi daukat atezaina izan nahiko nukela, badelako literarioena delako, ez? Filosofikoena eta bakartiena den postua, eta badauna egiteko atalaia bat bezala, jokoa ikusteko, zure ekipoa ona bada, eta ez badizute lan gehiagien baten kontrako ekipoko aurrelariek, ez? Bada, bakardade hori, penaltiarena, poetika hori guztia, eta baita ere koldarkeriarekin zer ikusia dauka. Nik uste dut nahiago dudala gol bat sartu diezadaten arriskatu, nik gol bat utxe egitea baino. Nik ere atezaina. Eta baita pixkat partidua edo gertatzen den ikuskizun hori pixkat kanpotik ez partido barruan dago atezaina, baina badauka kanpotik ikustearen besteak baino gehiago sentsazio hori, ez? Bakardade hori ere, nik ere. Ni ez naiz oso futbolzale, beraz, baina, izan naiz eta duela gutxi gainera gona naiz Alavesen partidua ikusten, baina esango nuke lasaia, besteekin konparatuta, ingurukoekin konparatuta, zaletu lasaia. Baina ere zaletu nahiko apala naiz, osea, nahiko zaletu inkongruentea eta inkonstantea naiz, ez naiz, bereziki sutsua, ez? Baina egia da gustatzen zaidala igandetan normalean begiratzea ja zer egin duen Realak, ez? Ez dakit, badaukate tik-tik hori, aitortzen dut badaukadala. Nik agian jarraitzeagatik nire oroitzapen, haurtzaroko oroitzapen hori, eta aitarentzat Iribarzan jainkoa. Orduan, nik guretzat ere bazan jainkoa bezala, beraz, esango nuke Iribarre. Nik beste atezain bat aipatuko dut, kasu honetan gure haurtzaroa Arkonada zen, ez? Arkonada bazen oso persona nervio haundikoa, baina oso kontenitu aldi berean, bazekien egoten, ez? Bazen bere lekuan zegoela sentitzen zenuen norbait, bare eslogan famatu hori, ez? Osea, no pasa nada, tenemos Arkonada, eskerrak, ez? Eukitzea norbait segurtasun bat, eta horrekin geratuko nintzateke, eta gero aipatuko nituzke bi ez direnak hain ezagunak, baita ere sasoi horretakoak direnak, Pello Uralde eta Michel Loinaz. Eta hauek ziren plantxan eta buruz golak saltzen zituztenak, eta niri gustatzen zitzaidan baletarekin zer ikusia daukan hori futbolak, egan egitearen nozi hori, eta hauek baziren pixka bat horrelakoak, pixka egan egiten zutenak, hori oso gustoko nuen. Niri kosta egiten zait egia esan topatzea, Hego Amerikarren ipuñak, solteak, eta bai asko badaude. Gure artean, klasiko bada Ander Izagirreren liburua, ez da Amona eta beste Amar. Eta gero zineman, behar bada, esango nuke Ken Loachen pelikula, Looking for Eric Cantona inguruan zebilen
filmura. Zaila iruditzen zait, zinean nekez jasotzen da futbolaren lehen Karmelek aipatzen zuen efervescentzia hori, ez? Ezat, bada zerbait oso telebisiboa. Bitxia da, telebista jasotzen dituela zineko lenguaiaren bitartez futbola, baina gero zinema saiatzen denean hori rekonstruitzen nekez lortzen den zerbait da. Ez hor badago zerbait eskapatzen dena eta zuzenekoarekin zer ikusia daukana nik uste. Ba, nik agian aipatzearen ere futbolan hain handia den genero arrakala, pelikula, quiero ser como Beckham pelikula, neskato bat, bueno, nola, futbolari izan nahi duen eta aurkitzen dituen zailtasun guztiak, ez.